Egunon, Liek Txamosa Gabina naiz, Burdin-Ibarrako matematikako irakaslea, eta B2 ubidaren bigarren deialdiko lehenengo atasaren aurkezpena egitera noa. Ongi etorri nire ikerketa lanera. Gaur egungo laugarren DBH-ko ikasleak zer egiteko gai diren frogatzera natorkizue. Aukeratuak izan zarete hurrengo esperimenturako, funtzioen bunkerra. Nire laborategian itxi zaituztet eta atea itxita mantentzen duen giltzarrapoaren kodea ezagutu ahal izateko, laborategian zehar aurkitu beharko dituzuen erronka guztiak ebatzi beharko dituzue. Funtzioen definizio eremua, funtzioen adierazpen analitikoa, funtzio kuadratikoak eta zatika definitutako funtzioak. Ezinbesteko materiala, matematikako kuadernoa edo apunteak, matematikako liburua, idazteko tresna, bai arkatza edo boligrafoa, eta zuzenkia. Hauek dira arauak, lauko talde heterogeneoak egin. Talde bakoitzak erronka guztiak ebatzi beharko ditu. Talde bakoitzak irakasleari 2 galdera baino ez ezin izango dizkio egin. Giltzarrapoaren kodea lortzekotan, irakasleari esan. Eta gogoratu, 45 minutu daukazue laborategitik ihes egiteko. Soilik talde batek lortu dezake laborategitik ihes egitea. Beraz, sorte. Created using Powtoon.